Kasu honetan begiratuko dugu orduan nola erabili erreferentzi erlatiboak, absolutuak eta mistoak. Hemen, biderketa taula honetan ikusten dugu. C lau bider D lau, orduan hemen formula bat txertatzen dut, eta gero copy-pastekin daukat automatikoki ja dena, emaitza osoa. Hemen berdin, hemen ere berdin. Orduan, hemen dauzkagu erreferentzi erlatiboan copy-paste horretan egiten dugunean, egiten dit errenka salto bat, eta baita ere, aukera aukiko nuke, eskuinaldea egingo banu, salto bat hemen, zutabetan. Bueno, kasu honetan orduan C lau, bider D lau. C bost, bider D bost, eta horrela, danean eukiko dugu. Bueno, erreferentzi absolutoan. Hemen desagertzen da zutabe bat, ikusten dugun bezala, eta goiko aldean jartzen dugu bider zer nahi dugun. Orduan hemen, finkatzeko gelaizka hori egin behar duguna da, jarri C amazazpi, noski, bider zer. Kasu honetan, D amasei, finkatzeko egin behar duguna da, jarri $D, dolar amasei. Eta gero, copy-paste horretan, egiten duna da, begiratu zazue, daukat goiko aldian, bider, D amasei, bider, D amasei beti. Bueno, eta hemen, erreferentzi mistoan, formula hemen jartzen badin badegu, eta copy-paste egiten badin badegu, eskuinaldea. Eta beraka daukagu, automatikoki danean automatikoki emaitza. Zergatik finkatzen degulako alde batetik, errenka hau, 29, ikusten dezuten bezala, dolarra, eta gero beste aldetik ere finkatzen degulako, kasu honetan, zutabea C. Dolar C, 30. Egiten deguna copy-paste. Eta daukagu, automatikoki, emaitza danean segundu bat. Ikusten dezuten bezala. Bai? Bueno, hemen beko aldian daukazute gero aukera egiteko ariketa hauek edukiko dituzue. Ariketa bera egin behar dizute hemen. Ni ja usten dizuet taula. Alde batetik edukiko dizute bideoa, eta beste aldetik ere ariketa bertan.